ekarria dute gaur Amerikako Estatu Batuetan. Presidente aukeratzeko bozka eguna izanik, Kamala Harris eta Donald Trumpen arteko aukeraketa egin beharko dute Estatu Batuarrek hauteskundeetan. Lehia estua espero da, bereziki giltzarri diren hainbat estatutan. Eguerdion, Eusko Jaurlaritza 2025 urterako aurrekontuen inguruko xehetasunak aditzera ematen dabil atzoz geroztik. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernua sail bakoitzari dagozkion datuak plazaratzearen bidean dirau. Atzo, hizkuntza politika sailaren txanda izan zen eta gaur goizean gobernantzarena. Berretsi nahiko nuke gure sailean landu eta gaur aurkeztutako aurrekontu proiektuak euskal gizartearen beharrei eta eskarei erantzuteko eginak daudela. Administrazioaren digitalizazioa eta modernizazioan sakontzeko, herritarren arreta egokitu eta hobetzeko eta gizarte eta herri gisa ditugun erronkei aurre egiteko. Etxebizitzari dagokionez, Nafarroko gobernuak atzo jakinarazi zuenez, 21 udalerri gune tentsionatu izendatuko ditu. Nafarroako etxebizitza legea moldatzea erabaki zuen parlamentuak pasaden astean, egoera hau ahalbidetu ahal izateko. Nafarren 78% bizi da udalerriotan. Iruñean, Berriozarren, Antsoainen edo Altsasun besteak beste. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Pasaden astean, Imanol Pradales, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak, hurrengo urterako aurrekontuak aurkeztu zituen. Orain, sailburu bakoitzaren txanda da, norberaren sailari dagozkion kontuak aletzeko. Euskadi berria izenburupean aurkeztu zituen Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak hurrengo urterako aurrekontuak eta egunotan sailburuak hasiak dira sail bakoitzeko aurrekontuak xehetzen. Kultura, hizkuntza politika eta kirola sustatzeko sailak esaterako 382 milioi euro izango ditu guztira, iaz baino 6,4 gehiago. Horietatik 79,8 milioi kultura sailburu horretzak jasoko ditu. Euskararen erabilera areagotzeko jauzia ematea dela helburua adierazi du Ibone Bengoetxea sailburuak eta bereziki euskara sustatzera 86,4 milioi euro bideratu nahi dituztela. Euskarazko gizarte komunikabideak diruz laguntzeko 11,5 milioi euro erabiliko dituzte, urte baino 137 gehiago. Gobernantza, administrazio digitala eta autogobernua sailak ere aurten baino 13 milioi euro gehiago izango ditu hurrengo urtean. Eta amaitzeko berretsi nahiko nuke gure sailean landu eta gaur aurkeztutako aurrekontu proiektuak euskal gizartearen beharrei eta eskarei erantzuteko eginak daudela. Administrazioaren digitalizazioa eta modernizazioan sakontzeko, herritarren arreta egokitu eta hobetzeko eta gizarte eta herri gisa ditugun erronkei aurre egiteko. Orotara 169,6 milioi euroko aurrekontua izango du sailak, autogobernua defendatu, zabaldu eta hobetzeko, administrazioa desburokratizatu eta arintzeko, eta administrazio modernoagoa, hurbilagoa eta berritzaileagoa sustatzeko. Bestelako sailburuek ondorengo orduetan emango dituzte xehetasun gehiago. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuei dagokienez ere, datorren azaroaren 11an hasiko du Noel Danju Ogasun sailburuak alderdiekin gauzatuko duen bilera erronda plan ekonomikoaren inguruko xehetasunak eztabaidatzeko asmoz. Aurrekontuak 3 helburu ditu. Lehenengoa, zerbitzu publikoak indartzea. Osasuna, hezkuntza, etxebizitza, segurtasuna, mugikortasuna, gizarte babesa edo justizia. Bigarren helburua, Euskadiren etorkizuna prestatzeko eraldaketetan inbertitzea. Zientzia, unibertsitateak, berrikuntza, industria, transizio energetikoa, lehen sektorea, enplegua edo talentua. Eta hirugarren helburua gure komunitate sentimendua indartzea. Kultura, euskara, nortasuna edo autogobernua. Alegin handia egin dugu adostasunera iristeko eta adostasun hori zabaldu egin nahi dugu. Hori baita abia puntua. Herriak zuen guztion ekarmenak behar ditu. Adostasuna zabaltzeko lana orain hasiko da. Aurrekontua elkarrizketara, negoziazioara eta akordioara irekita dago.
Gobernua eusten duten alderdiena baino babes handiagoa lortzeko, akordiorako borondatea behar da. Gure aldetik, badugu, guk badako. Atzo goizean aurkeztu zituen Bilboko udalak, hiriak 2025erako izango dituen aurrekontuak. Datorren urteko plan ekonomikora bideratuko duen diru kopurua inoiz baina handiagoa izango da, 719 milioi eurokoa hain zuzen ere. Bilboko udalak hiriaren historiako aurrekonturik handiena onartu du eta 719 milioi euro bideratuko dira Bilboren ongizaterako. Zein da geure lehentasuna? Zerbitzu publikoek mantentzea, kalitatezko zerbitzu publikoak. Horrezetarako gaude hemen, bilbotarrok behar dituzten zerbitzuak prestatzeko, emoteko. Hori horrela urtengoa baino 2,6 hazi da Bilboko aurrekontua, beste modu batera esan da 2024ko aurrekontuak baino 18 milioi euro gehiago izango ditu hurrengo urtekoak. Juan Maria Aburto Bilboko alkateak adierazi du aurrekontua bat datorrela udalaren errealitate ekonomikoarekin eta diru sarrera gutxiagori ere aurre egin beharko diola udalak mutualisten kolektiboari funtsak itzultzearen eta Europako Next Generation funtsak murriztearen ondorioz. Ondorengo egunetan Bilboko udaleko zinegotziek emango dituzte euren sailetako proiektuen eta diru partiden berri. Lizarrako udaltzaingoak 27 lagun deklaratzera deitu ditu, udan izandako herriko festetan, Bajadika del Puin, txosnen leku aldatzearen inguruan egindako protesta dela eta. Lizarrako udaltzaingoak 27 pertsona deitu ditu deklaratzera jaietako lehen eguneko protestarekin lotuta, jendetza batek San Pedro Elizatik atera ondoren, udalbatzak Bajadika del Puin famatua jaiste eragotzi zuenean. Desordena publikoa ikertzeko deitu dituzte. Lizarrako udalak aurten 28 urteren ostean txosnak debekatu zituen, jaiak hasi baino hilabete bat lehenago. UPNek autobus geltokian txosnak jartzeko debekoa jarri zuen eta Los Llanos Parkeko San Benitora leku aldatzea nahi zuen. Festa girok, txosnen antolatzaileek, ezezkoa eman zuten leku aldatzeari eta hortaz milaka lagun kaleratera ziren txosnen alde. Manifestazio jendetsu antolatu zuten udalaren hipokreziari ez txosnak aurrera lopean. Antolatzaileek kritikatu zutenez, modu autoritarioan toki aldatu nahi zituzten txosnak, eta jaietako dinamika sozialetik urruntzeko eta isolatzeko lurarekin egin zuela azpimarratu zuten ere. Hori ez ezik, emakumeentzat arriskutsua den lekua zen udalak ezarritakoa. Manifestazioaren ondoren, parte hartzaile ugari joan ziren Bajadika del Puira, eta ondorioz, udalbatzako kide batzuek udaletxera jaista erabaki zuten foruzaingoaren ibilgailuetan. Gainerako musika eta dantza taldeek kalean bildutako giza esia zeharkatu zuten, musika bandak Nabarreria udaletxerantz zeharkatu zuen bitartean. Bajadika del Puy ekimenean giroa berotu zen eta udalbatzaren hainbat kidek ezin zuten aurrera egin, ekimena bertan bera geratuz. Hortaz, momentuz, 27 lagun deitu dituzte deklaratzera desordena publikoagatik. Nafarroako gobernuak prozesua abiatuko du 21 udalerri tentsio handiko eremu izendatzeko. Nafarroako herritarren 63,8% bizi dira herri horietan. Besteak beste, Iruña, Tutera eta Altsasu izendatu nahi dituzte tentsio handiko eremu.
Nafarroatik Arabaragoaz, izan ere gazteen alokairura zuzendutako 8 etxebizitza eraikiko ditu Gasteizko udalak. Gasteizko udalak Alde Zaharreko Barren kale berriko 21-23 atarietan eraikiko ditu gazteen alokairura bideratutako 8 etxe eraikin berri. Logela bakarreko zein 2 logeletako etxebizitzak izango direla aurreratu du udalak. Teilatupe zein beheko solairu ez gain, 3 solairu izango dituzte. Halaber, biltegi komun zein garbiketa gela bat ere izango dute eta beheko solairua merkataritzara bideratuko da. Egungo Orube hutsean, etxebizitza kolektibora bideratutako eraikin berria izango da. Horrela plazaratu dute Borja Rodríguez etxebizitza zinegotziak eta Rocío Bitero EH Bilduko bozeramaileak emandako prentsaurrekoan. Proiektu hau EH Bilduk, PSEek eta EAJak lortutako aurrekontu akordioan adostutako 850.000 euroko aurrekontu sailari esker gauzatuko da. 21 zabalguneko 8 etxe bizitza hauen eraikitzeak Gasteizko Erdiaroko hirigunea berrizteko konpromisoa berrestuko du. Gazteek bizimodu independentea hasteko bidean bereziki. EH Bildurentzat lehentasunezko helburua den etxe bizitza duina izatearen garrantzia azpimarratu dute bozeramaileek. Esan bezala, etxe bizitza politikak lehentasuna dira EH Bildurentzat. Pertsona guztiei aitortu behar zaie etxe bizitza duin eta egokia izateko aukera, eta botere publikoei dagokigu eskura ditugun tresna guztiekin eskura hartzea eskubide hori gauzatu ahal izateko. Zentzu horretan, guretzat lehentasunezkoa da zailtasun handiak edo baliabide ekonomiko eskasak dituzten herritarrei etxe bizitza bermatzea. Zalantzari gabe, utzik zegoen luzail batean, alokairu sozialean eskainia izango den eraikin bat altxatzea, norabide horretan aurrera egiten duen neurria da. Udalak eraikina egiteko 18 hilabeteko denbora eta 1.326.769 euroko lizitazio aurrekontua izango duela adierazi du. Valentzian denboraleak sortutako hondamendia dela eta Euskal Herriko hainbat erakundek euren baliabideak Valentziarren esku jartzen jarraitu dute. Eusko Jaurlaritzak, Euskal Autonomia Erkidegoko aldundiek eta udelek besteak beste, hainbat giza baliabide bideratu dituzte. Larrialdetako langile eta hainbat suhiltzaile kasu, guztira 100 pertsona. Bilbon, 2 urte eta 3 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote 5 gizoni iruzur egitea egotzitako gizonezko bati. 5 gizonezko homosexualera hil izanaz ere akusatu izan dute. Hilketen inguruko epaiketak abian dira oraindik.
Ekonomia arloan, merkataritza zitegia jarri du martxan Gasteizko udalak. Proiektua EH Bildurekin sinaturiko aurrekontu akordioaren ondorio da eta lokaletan saltoki edo negozio berriak irekitzeko baldintzak erraztuko dizkie merkataritza sektorean hasi nahi duten herritarrei. Gasteizko udalak merkataritza azitegia jarri du martxan. EH Bildurekin sinatutako aurrekontu akordioari esker garatu den programa berria. Ekimen honi esker, merkataritza negozio berriek lokaletara baldintza lagungarriekin sartzeko aukera izango dute. Proiektuaren lehen fasean, merkataritza sektorean hasi nahi duten pertsonen eskura jarriko dira edegile kaleko 2 lokal. Lokal hauek edozein merkataritza jarduera martxan jartzeko azpiegitura izango dute. Behin gai teknikoak osatuta deialdi batek finkatuko ditu interesatuak sartzeko baldintzak. Udalak jakinarazi duenez, merkataritza azitegiak Gasteizko merkataritza sustatzea izango du helburu, negozio berrien sarbidea erraztuz. Azitegi hauen helburua Gasteizko merkataritza sarea berritzea da eta saltoki berrien irekiera bultzatzea izango da. Lehenengo hilabeteak igarota, saltoki batek bere jarduerarekin jarraitzeko aukerak areagotu egiten baitira, errestasun egokiak emanez gero. Espazio hauek erabiltzeko aukera duten merkatariek beren negozio ideia testatu ahal izango dute eta aldi berean esperientzia hartu ahal izango dute. Halaber, lokalen erabiltzaileek aholkularitza izango dute jarduera berriaren lehen urratzekin laguntza jasotzeko. Proiektuak 100.000 euroko aurrekontu saila du. Gasteizko udalaren ekonomia sustapen, enplegu merkataritza eta turismo sailak garatzen duen merkataritza lokalak dinamizatzeko programaren barruan. Eusko Jaurlaritzak lagunduta. Gainera, Gasteizko alde zaharrean eta zabalgunean lokalak alokatzeko 200.000 euroko laguntza zuzen bat jasotzen du ere. Araban jarraiki, Michelin enpresan plantillako kide veteranoekin sortu den gatazka salatu nahi izan du Labek. Izan ere, eszedentzian dauden langileei euren jardunera itzultzea eragozten omen die konpainiak. Lab sindikatuak adierazi duen moduan, Michelin enpresari Gasteizko lantokian lanpostua gordeta duten eta eszedentzian dauden langileei enpresan berriro lanean hastea ukatu egiten diela leporatu dio. Gasteizen lantegia duen enpresak aurrek urtean lantokitik 150 langile kaleratzeko zuen asmoak langileen artean eztabaida sortu zuen. Duela hilabete batzuk halaber, enpresak zigor politika bidegabeko bat aplikatzen zebilela salatu zuen sindikatuak. Aurreko 6 hilabetetan egindako zigor, zein kaleratzeko puru eta larritasuna maigaineratuz. Oraingoan ordea, lankideekiko tratua izan da auzia. Michelinen lankide baten aldeko lekukotza eman zuen langile baten bidegabeko kaleratzea adibidetzat jarri duelarik sindikatuak. Gainera, lanera itzultzea eskatzen duten pertsonek beren lanpostua jada existitzen ez dela eta enpresarekin duten harremana iraungita geratzen dela da jasotzen ari diren erantzuna. Gauzak horrela, sindikatuak Michelinek enpresa irudi eredugarria proiektatzen badu ere, multinazionalak bere langileak zaintzen ez dituela adierazi du. Abereek jasan dezaketen mingain urdinaren gaitzari aurre egiteko, berau kontrolatzeko neurriak jarri dituzte martxan Jaurlaritzak eta Aldundiek. Oiartzungo arditegi batean identifikatu dute jada gaitz honen kasu bat. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak mingain urdina izeneko gaitza kontrolatzeko neurriak aktibatu dituzte Gipuzkoan kasu bat atzeman ondoren. Erakundeek asteak daramatzate ganadu guztiari txertoa jartzeko gomendatzen. Jaurlaritzak adierazi du 3 lurraldeek mingain urdini gabeko eremu izatari utzi diotela eta abere eta neurri sanitarioak hartu dituztela gaitzari aurre egiteko. Argi utzi dute mingain urdina etzaiela pertsonei transmititzen, eta batez ere ardi aziendari eragiten diola, eta neurri txikiagoan behi aziendari. Horren aurrean nahitaezkotzaio du txertoa jartzea 3 hilabetetik gorako aberei. Orain dela 4 urte desagarrarezi zen mingain urdina Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Jaurlaritzaren arabera ardi azienda eta behi azienda guztia txertatu ondoren. Badatuela 2 aste Gipuzkoako Foru Aldundiaren Fraisoroko laborategian mingain urdinaren kasu susmagarri bat atzeman zuten Oiartzungo ustiategi bateko ardi batean.
Laginak algeteko referentziazko laborategi nazionalera bidali zituzten eta iragan astean egiaztatu dute mingain urdinaren birusaren 8. serotipoa dela. Gaitza agertu den ustiategian 95 ardi, 5 auntz eta 19 behi zeuden. Gaitza zuen ardiak gaitzarekin bateragarriak diren sintomak zituen, eta azkenean akabatu eginda. Gipuzkoako Foru Aldundiak ustiategiko gainerako aberen laginak hartu ditu eta guztiek negatibo eman dute mingain urdinaren PCR-ean. Aberen gaitz hori eltxoen ziztadaren bidez transmititzen da hausnarkarien artean eta orain dela 4 urte ere agertu zen Euskal Herrian. Orduan gaitza txertaketa espezifikoaren bidez kontrolatu eta desagerrarazi zen, eta frogatu zen txertaketa eraginkorra zela gaitz hori kontrolatzeko eta gaitzaren aurka borroka egiteko, eta 2022aren amaieran gaitzetik libre geratu zen. Joan den astean baina agintarieko hartarazi zuten gaitza agertzeko arrisku handia zegoela inguruko egoera epidemiologikoa zela eta beltzainei dei egin zieten aberen txertaketak areagotzeko gaitza agertza prebenitzeko eta edozen susmo izan ez gero ahalik eta azkarren jakinarazteko. Nazioartean, Amerikako Estatu Batuei begira jartzeko eguna dugu gaurkoa. Izan ere, Estatu Batuarrek datorren 4 urtetarako presidentea nor izango den aukeratuko dute. Lehia, Kamala Harris demokrataren eta Donald Trump errepublikanoren artean dago. Kamala Harris eta Donald Trump. Donald Trump eta Kamala Harris. Iritsi da eguna ondorengo ordu edota egunetan jakingo da nor izango den Ameriketako Estatu Batuetako presidente berria. Euskal Herriko eguerdiaz geroztik zabalik daude hauteslekuak Estatu Batuetan, Estatu Batuarrak hasi dira erabakitzen beraz, konpromisarioen biltzarra osatuko duten 538 ordezkariak eta horiek izango dira presidentea hautatuko dutenak. Organo horretan estatu bakoitzari dagokion ordezkari kopurua bat dator estatu horrek dituen senatari eta kongresista kopuruarekin. Gainera, Kolumbiako barrutiak 3 delegatu ditu beraz, guztira 538 ordezkariz osatuta dago konpromisarioen biltzarra. Horren bestez, hauteskundeak irabazi eta presidente bihurtzeko 270 boto behar dira batzorde horretan. 276 boto bermatuta ditu sorpresarik ezean behintzat Kamala Harrisek eta 219 Donald Trumpek. Hortaz, 93 boto horiek erabakiko dute presidentean hori izango den. 7 estatu giltzarritan banatzen dira boto horiek, Nevadan, Michiganen, Arizonan, Ipar Karolinan, Wisconsinen, Georgian eta Pensilvanian. Eta normalean, azken horretan irabazten duenak lortzen ditu etxe zuriko giltzak. Eta hain zuzen ere, bertan eman du Kamala Harrisek kanpainako azken mitina eta boto masiboa eskatu du amets amerikarrari erreferentzia eginda. Trumpek aldiz, Michiganen amaitu du kanpaina eta beste hainbaten artean, iruzurraren mamua zabaldu du beste behin ere. Euskal Herriko gaualdean hasiko da Estatu Batuetako boto kontaketa. Iranen emakume bat atxilotu dute Unibertsitate Islamiko batean janzkera koderen aurka protesta egiteagatik. Ikaslea biluztu egin zen Teherango Azad Unibertsitateko kampusean buruko zapia erabiltzearen beharrezkotasuna gaitzesteko. سپیدن رفته اونجا دهن سرویس بهتری زاویه رو داره بهتری زاویه رو داره پشتشو که چرا حراستی هیچ کاری نمی‌کنه خیالش هم خوبه ها حاجی باورم نمیشه Latinoamerikari dagokionez, Brasil eta Mexikora eramango gaitu aste honetan gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Marielle Franco politikariaren erailketagatik 78 eta 59 urteko kartzela zigorra ezarri die Brasilgo justizia auzitegiak Rony Lessa eta Elcio de Queiroz polizia ohiei. Erailketa 2018ko martxoaren 14an gertatu zen.
Tiroz hil zuten Rio de Janeiron ospatu zen Gazte Beltzak egiturak mugitzen izeneko ekitaldi politikoan parte hartu ondoren. Lesa eta Queiroz 2019an atxilotu zituzten, baina aitorpena ezen 2023 arte lortu. Elzio de Queirozek orduan aitortu zuen erasoan erabilitako autoa gidatu zuela eta Roni Lesak tiro egin zuela. Azken honek epaiketan esan zuen zinegozia hiltzearen truke $4.000 baino gehiago eskaini zizkiotela, CNN edabideak jakitera eman duenez. Kasua, azkenean, 2 polizia militar horien espetxeratzearekin itxiko da, aipatu bezala, 78 eta 59 urteko kartzela zigorra, ezarrita. Letra txikia dauka honek baina. 2 akusatuek elkarlanerako akordioak lortu dituzte zigorra murriztearen truke. Lesak 30 urteko zigorra adostu du krimena agindu eta finantzatu zutenak salatzearen truke. Queirozen akordioaren baldintzak oraindik ez dira ezagutzen. Atera diren izenak Txikiño eta Domingos Brazao izan dira. Anaiak, 2 politikari boteretsu duela hilabete batzuk atxilotu zituztenak. Lesak 3. izen bat ere eman zuen, Ribaldo Barbosa komisarioarena. Honek krimena diseinatu zuela, adierazi zuen. 3 epaiketaren zai daude. Giza eskubideen defendatzaile sutsua zen Marielle Franco mafien kontra eta komunitate txiroenen alde borrokatu zuen. Bere burua, Mare Favelan ezitako emakume, beltz, ama eta feminista gisa etiketatzen edo identifikatzen zuen. Soziologia ikasketak burutu zituen eta politikan Marcelo Freixo diputatuaren aholkulari gisa sartu zen, sozialismoa eta askatasuna alderdian. Berarekin hartu zuen parte Rio de Janeiroko giza eskubideen eta herritarren defentsarako batzordean. Bere borrokak Brasilgo gizartean suposatu zuenagatik protesta jendetsuak antolatu ziren herrialde osoan jazotakoa argitzeko eskatuz eta giza eskubideen aldeko nazioarteko erakundeek ere justizia eskatu zuten. Marinet Silvak, Marielle Francoren amak, Franco Institutua sortu zuen, LGTBIQ kolektiboko eta periferiako gazte beltzak inspiratzeko, konektatzeko eta ahalduntzeko helburuarekin. 2 egunetan 2 kazetari erail dituzte Mexikon. Urriaren 29an Mauricio Cruz Solis kazetaria hil zuten Uruapanen, Michoacan estatuan. Hurrengo egunean Patricia Ramirez, erreportari mexikarra, Patibunguri izenaz ezagunagoa, tiroz hil zuten Mexikoko Kolima hirian kazetarien babeserako batzordeak jakinarazi duenez. 2 kasuak oraindik argitzeke daude. Mauricio Cruz Solisek Uruapango alkatea elkarrizketatu zuen atentatua gertatu aurretik. Estatuko gobernadoreak erantzuleak aurkitzeko estatuko operatiboa aktibatu dela jakinarazi du. Ez beharra jakitera eman bezain laster Mexikoko edabideen aliantzak komunikatu bat atera zuen eta exigitzen du adierazpen eta informazio askatasunaren aurkako delitu hau ez dadila zigorrik gabe geratu. Hurrengo egunean, urriaren 30an, Patricia Ramirez kazetaria erail zuten. Ramirezek musika taldei buruz, ikuskizunei buruz, ematen zuen berri tokiko hainbat edabideetan. Estatuko fiskaltza nagusiak hainbat hipotesi ditu eta horietako batek biktimaren ingurukoek narkotikoen merkataritzarekin izan dezaketen harremanean jartzen du fokua. Antza, fiskaltza nagusiaren hitzetan, orain arte bildutako datuekin erailketak ez luke zerikusirik izanen kazetari gisa betetzen duen lanarekin. Kazetarien babeserako batzordeak erailketa hauek gaitzetsi eta agintariei eskatu die ikerketa berehalakoa eta eraginkorra izan dadila. Kulturarloan sexu erasoi buruz mintzatzen hasiko gara gaurkoan. Izan ere, Lehendakariz Muertos talde nafarrak part euren sare sozialetan jakitera eman dutenez, Iban Carmona gitarrista alboratu egingo dute oraingoz indarkeria matxistarekin loturiko prozesu judizial batean egoteagatik. Iruñerriko Lehendakariz Muertos musikataldeak jakinarazi berri du bere gitarrista Iban Carmona taldetik aldenduko dutela, jakin berri dutelako indarkeria matxistarekin loturiko prozesu judizial batean sartuta dagoela. Sexu indarkeria egotzi diote eta honen berri eman dute taldeko kideek sare sozialen bidez publikatutako komunikatu batean. Oharrean azaldu dutenez,
atzo jakin zuten Carmonaren kontrako akusazioa eta gaur hartu dute gitarrista kanporatzeko erabakia. Komunikatuan adierazi dutenez, prozesua amaitu arte eta gertatutako argitzen den arte ez da taldeko kidea izango. Hala, berretsi dute ez dutela inolako abusuzko jokabiderik onartuko, berdin taldeko kideren batena bada edo lantaldeko norbaitena. Lehendakariz Muerto taldea 2004an sortu zen arren, Iban Carmona 2022an batu zen taldera Jose Mirredinek utzitako lekua betetzeko. Punk jotzen du taldeak eta kritika sozialak egiten dute haien letrek, beti ere umorea erabiliz. Atortxu Rockeko neguko edizioan parte hartuko dute, beraz eta momentuz Iban Carmona gitarrista gabe. Gaur goizean aurkeztu du Hernaniko udalak Hernani Komik ekimena. Bertan. Hirugarrengoz Hernani Komik antolatu dute Hernanin euskarazko komiki azoka azaroaren 15-tik 16ra egingo da asteburuan Euskal Herrian erreferentzizkoa izanik. Aurten gainera Seisko Urmeneta komikigilea omenduko dute eta komikizalen eta komikigileen komunitatea sortu dute Hernanin. Badira 2 urte aurten 3. urtea dugu, Hernani Komik, euskarazko komiki azoka egiten dela Hernanin, bada euskara hutsezko Euskal Herriko komiki azoka bakarra, eta bertan topatuko ditugu euskal komikigileen obrak, bai gari bateko, eta batez ere berrikuntzak, eta bertan azkenik urteetan atera dian proposamenak. Eta bai bilatzen dugu erreferientzialtasun hori Euskal Herrian, eta beste gauzen artean urtero omentzen da euskal komikigile bat bere ibilbide nabarmenengatik eta aurten Seisko Urmeneta izango da omendua, beraz aurten gonbidatzen ditugu urtero bezala, denak animatu daitezela Euskal Herri osotik Hernani Komikera. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte.